Gabon, astrena dugu gurean eta nazioartean jarriko dugu begirada. Izan ere, COP26 koalizioan mugimendu dezentralizatuak deituta justizia klimatikoa aldarrikatu dute milaka lagunek Glasgow. Injustiziaren aroa amaitu da, gure garaia iritzi da lelopean hainbat herrialdetako mugimenduak bildu ziren justizia klimatikoa aldarrikatzeko. Besteak beste, indigenak, sindikatuak, gazteak, nekazariak eta mugimendu feministak bildu ziren eta denek bat egin zuten sistema aldatzeko beharraren inguruan. Euskal Herria Bilduren ordezkaritza bat goi-bileran egongo da. Datozen egunetan eta asteburuan mobilizazio nagusi horretan parte hartu zuen. Mikel Otero gurekin egonda eguerdian, entzun dezagun. Bloke desberdina daude, indigenen blokea, justizia klimatikoarena, bloke independentista eta beste hainbat bloke, eta helburua azken finean da presio nahikoa sartzea, goi gailurrean bilduko diren agintariei presioa sartzeko, behingoz aldaketa klimatikoari aurre egiteko neurriak benetazkoak hartu ditzatela esateko, ezta? Ez orain arte ikusi ditugun konpromiso hutsalak bezala. Honen arira, Euskal Autonomia Erkidegoak eta Nafarroak ekintza klimatikoaren inguruko konpromisoak aurkeztu dituzte COP26 klimaren konferentzian. Hain zuzen ere, klimaren aldeko mundu mailako konpromisoa eta lidergoa bultzatzen dituen Andertxu Koalizioan Asanblada orokorraren testu inguruan parte hartu dute gobernu biek. Hego Euskal Herriko gobernuetako ordezkariak Glasgown izan dira klimaren aldeko COP26 goi-bileran. The Climate Group taldeko Andertxu Aliantzaren asanblada orokorraren testuinguruan izan dira Iruñeko eta Lakuako ordezkariak. Nikola Sturgeon Eskoziako lehen ministroarekin batera besteak beste. Munduko ekonomiaren erdia ordezkatzen duten 200 agente baino gehiago osatzen duten sarea da hau, eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako gobernuek hainbat konpromiso hartu dituzte. Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomiaren garapen eta ingurumeneko sailburuak energia garbiak sortzearen aldeko apustua eta net zero superkluster ekimena aurkeztu ditu. Horretaz gain 2022an egingo diren nazioarteko 2 hitzordutara gonbidatu du Eskoziako gobernua. Wind Europe azokara eta ICOE 2022ko itsas energien kongresurik handienera. Ostera Itziar Gomez Nafarroako landa garapen eta ingurugiro sailburuak 5 helbururekin bat egin du. Hondakinen eraikuntzaren bioaniztasunaren eta ingurugiroarekin lotutako justiziaren inguruko konpromisoak dira. Eraikuntzari dagokionez 2030erako eraikin publiko orok erabiltzen duten energia erabat garbia izateko xedea jarri du. Justiziaren arloan erregai fosilen ekonomiaren mende daudenei bizitzeko baliabide jasangarriak emateko ardura hartu du, bidezko trantsizio bat egin dezaten. Klima larrialdiarekin lotutako gobernantza egituretan emakumeen ordezkaritza gutxienez 130 handitzeko ahalegina egingo duela ere agindu du. Eta basoak eta beste tokiko ekosistema batzuk eskala handian berrez hartzeko xedea ere berretsi du Nafarroako gobernuak. Zaborren arloan ekonomia zirkularra garatzeko konpromiso hartu du, hala zabortegietan amaitzen duten hondakin organikoak erdira murrizteko 2030erako. Urte bererako zabortegitara doan jario guztia 1,5 gutxitzeko xedea ere jarri du. Izan ere, joan den igandetik azaroaren 12 arte, 180 buruzagi baino gehiago elkartuko dira Glasgow klima aldaketaren eragina murrizteko asmoz bestalde, goi-bilera horri kritika egiteko Euskal Herrian ere izan dira mobilizazioak. Larunbatean justizia klimatikoaren nazioarteko eguna izan zen eta horren harira talde ekologistek mobilizazioak egin zituzten Donostian eta Bilbon. Hala, goizean, Larreko mailak antolatuta Gontzako hondartzan mosaiko erraldoia egin zuten COP26 bilerak larrialdi klimatikoari irtenbide errealik eskaintzen ez diola salatzeko. Bestalde, arratsaldean ez dago denborarik justizia klimatikoa orain lelopean COP26 aldaketaldiak protesta deitu zuen Bilbon. Izan ere, plataforma ekologistak salatu zuen besteak beste Glasgowko bilera partziala dela, hegoaldeko herrialdeen parte hartzea oso txikia delako. Hala ere, oraindik dinamika ez dela amaitu gogoratu du plataformak eta ostiralean Muskizen hitzaldia eskainiko dute mehatzaldea bizirik eta sustraitik taldeek. Eta inguruneari lotuta, asteburuan dozenaka lagunek hartu zuten parte Bilduk deitutako ibilaldi martzan Donostian Antondegin, egin asmo den surf parkea eraikitzeko proiektua zalatzeko eta Antondegiko muinoan naturgune giza kontserbatzea eskatu zuten.
Donostiako EH Bilduk salatu du udalak Antondegin egin nahi duen olatu artifizialen instalazioak kaltetu egingo duela bioaniztasuna. Udal gobernuak klima larrialdiari aurre egiteko proposatu dituen neurrien kontrako ekimena dela azpimarratu dute. Eta horren aurrean, Donostiko EH Bilduk Antondegira martxa antolatu dugu, batez ere ikusten dugulako eremu natural hori arriskuan dagoela. asteburuan dozenaka lagunek hartu dute parte subiranistek deitutako ibilaldi martxan, Antondegin egin asmo den surfparkea eraikitzeko proiektua salatzeko eta Antondegiko muinoa naturgune gisa kontserbatzea eskatzeko. Arriskuan dagoen ingurune naturala dela eta oso larria iruditzen zaiela azpimarratu du Reyes Carrer Donostiako EH Bilduko bozeramaileak. Jakina da, Donostiko udalak hor surf parke bat jartzeko asmoa omen daukala, edo gintza proiektu hori mahai gainean jarri duela, eta uste dugu gaur egun bereziki eta aste honetan bereziki halako eremu natural bat arriskuan jartzea oso larria da. Antondegiko muinoraino deitutako martxan bertako balio ekologikoari buruzko informazioa jaso dute, baita gaur egun nekazaritzarako eta abeltzaintzarako erabiltzen duten erabilerei buruzkoa ere. Hain zuzen, bi biologok zonaren balio ekologikoari buruz hitz egin dute, izan ere espezie ugari bizi dira bertan, maiz edo noizean behin. Klima larrialdiari aurre egitea eta Antondegin martuten inguruan surfparkea eraikitza ez dira bateragarriak EH Bilduren esanetan. Glasgowko COP26 goi-bileraren harira zabaldu du mezua koalizio abertzaleak, ezin direla okupatu Antondegi eta oraindik artifizializatu ez diren eremu berdeak. Natura babestu egin behar dugula, bestela voltatzera egitea oso zaila izango dela. Surfparkeak Donostiaren turistifikazio prozesua areagotuko duela salatu eta hiri ereduaren inguruko gogoeta sakona egiteko beharra adierazi du EH Bilduk. Arriola, lurralde plangintza eta garraiotako sailburua antzera mintzatu dira agerraldi banatan, hautsak arrotu baitzituen Arriolak iragarri izanak AHT-aren geltokiak behin-behinekoak izango zirela Basaurin eta Gasteizen. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako trenbideekin aurrera egiteko akordioa itxi dute Jaurlaritzak eta Madrilek. Euskadirentzat, abiadura handiko trena proiektu ezinbestekoa da. Iñaki Arriola sailburua Raquel Sánchez Garraio ministroarekin bildu da. Hiriburuetarako behin-behineko geltokiekin egingo du aurrera AHTA Araban eta Bizkaian. Eta zuzenean egongo gara bere eraikuntzan. Bai Bilboko sarrerako obretan eta baita Gasteizko sarrerako obretan ere. Bilboko kudeaketa gomendioa ontzat dugu dagoeneko gure sailetik eta orain pausu administratiboak eman behar ditugu. Bizkaiko behin-behineko geltokia Basaurin izango da eta gero aldiriko tren sarearen bidez egingo lukete Bilborako lotura. Juan Maria Burto Bilboko alkatea ez ustean harrapatu du albisteak eta txarretsi du Arriolak ez jakinarazi izana behin-behineko geltokien berri. Asier Iragorri Basauriko alkateak ere onartezintza jo du hedabideen bidez jakin izana albistea. Gasteizen ere behin-behineko irtenbidea proposatu dute. Dato kalean kokatzen den tren geltoki berera iritsiko litzateka AHTA ere, lurrazpiko lanak egin bitartean. Behin-behineko irtenbide horren alde egin dute, esan dutenez 2026-erako martxan jarri alizateko beste biderik ez dutelako ikusi. Bilboko eta Gasteizko lurrazpiko lanek eta berriz inguru guztia urbanizatu beharrak ez lukelako albidetuko epe horietarako bukatzea. Gorka Urtaran Gasteizko alkateako arbidez jakinarazi duenez aurrera urrats bada eta erakundeen arteko lankidetza estutu beharra ikusten du lanak amaitzeko. Raquel Sánchez ministroak esan du behin-behineko formulak direla behin betiko lanek ez dezaten eragotzi zerbitzu hori martxan jartzea. Arriola gehitu du Madrilek Eusko Jaurlaritzaren esku utzi duela Zaratamo Kantaloja sarteko tartea, Bilborako sarrera aurreratzen joateko, eta Arkautiko korapioa deritzonak Gasteizko sarbidea egiteko. Testuinguru honetan Andoni Ortuzar Euskadi Buru Batzarreko presidenteak eztanda egin du eta Espainiako gobernuaren aurka egin du abiadura handiko trenaren lanak garatzagatik. Vías no están puestas, los trenes no funcionan por ahí. Tenemos hecho todo el tramo guipuzcoano, pero no hay unión con el tramo vizcaíno. No tenemos unión con la meseta bien hecha con Burgos. Esto es un auténtico desastre, ha sido lo del tren, ¿no? Sánchez gaineratu du espero dutela hurrengo 5 urteetan amaitza lanak. Arriolak 2026 amaiera eta 2027 hasiera aipatu du martxan jartzeko data.
Aldiz, Ipar Euskal Herrian, Alain Guzet Baionan izan da azaroaren 6an, abiadura handiko trenaren proiektua Euskal Herriko auzapezekin partegatzeko proposamenak ez du izan harrera onegirik euskal hautetzien artean ez da herritarren artean ere itxorduak helburu zehatza zuen. Akitania Berriko Eskualde Kontseiluko buruak berpiztu duen abiadura handiko trenaren proiektua aztertzea. Hamarkada luze bat eman du trenaren ardatz berria egiteko egitasmoak tiraderan gorderik. 2017an Emmanuel Macron frantziar presidenteak argia adierazi zuen asmorik ez zuela abiadura handiko tren sarea zabaltzeko kostu handiak argudiatuz. 5 urte beranduago, egitasmo horren finantziamendurako plana mahai gainean ezarri du Akitania Berriko presidenteak. Gaiaz aldatuz, pentsio publikoak defendatzeko eta Espainiako gobernuak iragarritako pentsioen lege proiektuaren kontra manifestazioa deitu dute pentsiounek arazoaren 13rako. Euskal Herriko hiriburuetan baita Espainiako estatuko hainbat herritan ere Euskal Herriko pentsiounen mugimenduak ohartarazi egin du lege proiektuak helburu bakarra duela, hau da, 2011ko eta 2013ko pentsioen erreformen murrizketei eustea. Pentsio publikoak defendatzeko eta Espainiako gobernuak iragarritako pentsioen lege proiektuaren kontra manifestazioa deitu dute pentsiodunek azaroaren 13rako. Hala, Jon Fano, Bizkaiko pentsiodun mugimenduko kideak, jakinarazi du Hego Euskal Herriko hiriburuetan protestak egingo dituztela. Bilbon, Donostian, Eibarren, Gasteizen eta Iruñan egingo ditugula manifestazioak. Hala ere, Espainiako estatuko beste hainbat herritan ere kalera aterako dira pentsiodunak. Larun batean pentsiodunen aldarriak berriz ere ozen entzungo dira, eta Fanok azaldu du besteak beste Euskal Herriko eskubide sozialen karta osatzen duten eragileek eta sindikatuek bat egin dutela manifestazioarekin. Ez dugu bakarrik gu parte hartuko, hau da pentsiodunak. Euskal Herriko gehiengo sindikala babesa eman digu, sindikatu hori ez guztiez gain, CNT, CGT, Bilgune Feminista, Ernai eta beste kolektibo gazteak. Izan ere, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ohartarazi du lege proiektuak helburu bakarra duela. Hau da, 2011ko eta 2013ko pentsioen erreformen murrizketei eustea. Hala, Fanok nabarmendu du hurrengo asteetan bozkatuko den pentsioen lege proiektuan eragiteko kaleak hartuko dituztela. Hurrengo asteotan, kongresuan emango dala eztabaida erabakia, horrexegatik pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela momentu hauetan mobilizazio potente bat egitea, ez bakarrikan Hego Euskal Herrian, baizik eta estatuko beste herrietan ere. Horrela mugimenduak eskatu die estatuko gobernuari, kongresuko talde politikoei zein Hego Euskal Herriko erakundeei hurrengo asteetan bozkatuko den lege proiektua bazterusteko. Ekonomia arloko gaiekin jarraituz lan gatazketan PCBko enpresa batzordeak agerraldia egin du Bilbon Ana Camacho Eusko Jaurlaritzako industriako zuzendariarekin eta Laura Izagirre SPRIko zuzendariarekin bildu ondoren. PCB ITPko enpresa batzordeak Eusko Jaurlaritzako industria zuzendariak Ana Camatzok eta Sprite taldeko zuzendari Laura Izagirrek bilera izan dute gaur goizean lan gatazkari irtenbidea bilatzea helburu. Hala, Zigor Azpiolea enpresa batzordeko labeko ordezkariak azaldu du beharginek Eusko Jaurlaritzaren posizioa ezagutu nahi izan dutela. Gaur egun daukagun egoeraren inguruan, hau da, sententzia guztiak gure alde ditugu, sektorea baita ere gora doa eta gainera Eusko Jaurlaritzak esan du salmenta prozesua parte hartu nahi duela. Beraz, zentzu honetan ezagutu nahi genuen bere posizioa. Izan ere, Laukako gobernuak ITP Aeroko enpresaren erosketan parte hartu nahi du. Eta Azpioleak adierazi du Gasteizko gobernuko ordezkarien esanetan oraindik negoziaketan daudela. Eta esaten dutena da oraindik ez daudela edo ez daukatela aukerarik baldintzak mahai gainean ipintzeko. Horrez gain, Azpioleak nabarmendu du langileak prest daudela enpresarekin negoziatzeko. Gaudela prest baita ere enpresarekin,
kontaktu bat eukitzea eta irtenbideak bilatzeko. Hau da, langileok prest gaude esfortzuak egiteko gure lankideak bere lanpostuetara bueltatzeko, baina baita ere mahai gainetik gauza batzuk desagertu behar dira, nola ez? Sententziak hain zuzen ere esaten dutena. Hala ere, baldintza batzuk dituzte besteak beste auzitegi gorenean enpresak aurkeztutako helegitea atzera botatzea eta kaleratutako 83 beharginak plantetara itzultzea. Guk prest gaude erregulazio tresnak jorratzeko, baina enplegua mantendu behar dute. Bestalde, enpresa batzordeko ordezkariak aitortu du gaurko bileran langile kaleratuen inguruan galdetu dietela Eusko Jaurlaritzaren ordezkariei. Baina kaleratuen inguruan hitz egiteko enplegu sailera jo behar dutela azaldu dietela. Eta asteburuari begira, larunbatean jokoteknia jardunaldia ospatu dute Game Erauntziak eta Askue Fundazioak bideojokoen inguruko euskarazko topaketak Europako beste hizkuntza gutxituen errealitateak ekarri ditu 4. edizio honetan. Jokoteknia jardunaldien 4. edizioa ospatu dute Game Erauntzi elkarteak eta Askue Fundazioak Bilboko Euskararen etxean. Bideojokoen inguruko euskarazko jardunaldia da jokoteknia eta urteotan sektore horretako euskal komunitatea sortu eta indartzeko lanean ari dira antolatzaileak. Larunbatean, han izan zen Amaika Telebista eta Jordana Kasuso Askue Fundazioko zuzendariak eman ditu jardunaldiaren inguruko azalpenak. Gure ustez, badu bere garrantzia, oso kontziente garelako bideojokoetaz hitz egiteko alkartzen garenean edo alkartzen direnean, sarritan gure hizkuntza euskara bazter batean geratzen dela. Hau da, eztabaida edo topagaleku horiek gazteleraz edo ingelesez egiten direla. Horregaitik, hain da garrantzitsua guretzako topaleku espazio bat sortzea non bideojoko zaleak, garatzaileak, bideojoko gintza ikasten ari diren ikasleak elkartzen diren, elkar ezagutzen duten eta komunitatea sendotzen duten. 4. ediziorako euskara bezala bideojokoen sektorean baztertuta dauden beste hizkuntza gutxituen esperientzia biltzea izan du helburu jokotekniak. Hala, katalana, bretoiera edo galestarra bizi duten egoera islatu du jardunaldiak zenbait adituren bitartez. Aurtengo edizioaren lanlerroa edo ideia nagusia izan da begirada Euskal Herritik kanpo jartzea eta beste errealitate, beste lurralde batzuetara hurbildu gara, bertan hizkuntza gutxituak dituzten lurraldeetara eta beraien esperientzia entzuten ari gara. Haiengandik ikasten ari gara zeintzuk diren haien erronkak, haien hizkuntza bideojoko gintzarekin uztartzerakoan. Eta guretzako ispilu eta adibide oso interesgarri eta aberasgarriak dira. Urtero bezala sektorean ikasten ari diren gazteen mahai-inguru batek itxi du ekitaldia. Sorburutik du jokotekniak emakumeen ahotsa biltzeko helburua, sektorean gutxiengoa direla jakitun. Horregatik, hala adituen artean nola ikasleen artean ere, emakumeak hautatzen saiatzen dira hizlari izateko. Askotan aurreiritzi asko dago bideojokoen munduaren inguruan eta bai da egia zifrak adierazten dutela errealitate hori oso maskulinoa dela, ez? Gizonak nagusi direla arlo horretan ere bai. Baina ezin dugu ahaztu emakumeen presentzia ere badagoela eta hori bisibilizatu edo ikustera eman nahi dugu. Beti zaintzen dugu asko parte hartzaileen artean oreka hori, genero oreka hori. Gainera, gure jardunaldiak beti bukatzen dute, adituen parte hartzea badago ere, beti bukatzen dute Bizkaian errotuta dauden 3 ikastetxe edo hezkuntza zentroko ikasleen mahai-inguru batekin. Eta hor oso interesgarria da ikasle diren emakumeen ahotsak entzutea. Eta zorionez, ez urte guztietan, baina hori lortu izan dugu, ez? Etorkizuneko garatzaile izango diren emakume horien ahotsak entzutea. Bestalde iragarri dutenez aurreneko 3 urteetan bildutako solasaldien emaitza liburu formatuan emango du jokotekniak aurten eta Bizkaiko udal liburutegietan jarriko dute herritarren esku. Jokotekniak beraz, bideojokoen sektorea euskalduntzen jarraituko du.
Eta futbolean joan den igandean ez bezala, garaipenak ez dio ez egin Realari Iruñan jokatu den derbian. Merinok 73. minutuan sartu zuen gola eta Janu Zajek penaltiz 82. Aratxuri urdinek beste astebetez jarretzen dute zelkapen buru Espainiako ligako lehen mailan. Alaxe mintzatu ziren partida eta gero talde banatako entrenatzaileak entzun ditzagun Imanol Alguazil eta Jakoba Arrazate urrez urren. Hau futbola da, baina atzo esan nizuen talde honek gola dauduzekala, eta jokua baita ere, eta gaur berriro ere, eta batipat horregatik nago oso pozik eta oso harro, gaur erakutu du kriston jokua, kriston nortasuna, hemen ez da erresa eta kapazak izan geha. Askotan zaten dugu egin parekatute da futbola, detailik marketen da bez, bat eta utzeko hori dugu darkoan aukera horretan, eta gero utzeta bat jarri di eurek ez. Bueno, talde handi bada, ondo jokatzen ez da benin edain eroso ez da benin bebeste argumentu batzu daukez, ondo defendidu, beti daukez jugadorik edosin montan gol bat inaldotzuena, eta nik uste dut partidu parekatu baten barrun ongazela, baina gol horrek dan aldatu dara, tortik aurrera eurek guaino behiz izen di. Eta albistegiarekin amaitzeko bideo musikal bat jarriko dizuegu gaur. 45 urte hil zen Fernando Ayer Techart, bertsolari eta artzaina. Ezagunago Salvador izenarekin. Haren omenez, Baobats Will Destroy Your Planet, Iruñeko taldeak Salvador izeneko kantuak kaleratu berri du hortxe bideoa disfrutatzeko eta bueltan elkarrizketa izango dugu ez galdu.
Kaixo, berriro testu inguruan kokatzeko aurreko aste artean, Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikasleek Euskararen aldeko kanpaldia abiatu zuten Arrosadiako kanpusean. Kanpaldi honen bidez, Euskarak bizi duen egoera azaleratu nahi izan dute larunbatean, manifestazioa egin zuten Iruñan, horren nondik norakoak azaltzeko eta larunbatean bizi izandakoaren berri izateko Unai Irigarai Upeko ikaslea dugu gurekin. Gabon, Unai? Gabon. Gabon, mila esker gurekin egoteagatik. Aste eta asteburu polita bizi izan duzu, ezta? Konteguzu pixkate zuk nola laburtuko zenukeen? Bueno, zuk erran bezala ez, pastuen asteartetik aitzinera, kanpaldia egin genuen Nafarroako Unibertsitate Publikoan bertan, eta gero bukaera eman genion manifestazio batekin Iruñean larun batean. Uste dut, nahiko positiboki baloratzen dugula, alde batetik, gure borroka zentroan jartzeko balio izan duelako, eta bertze alde batetik ere unibertsitatea interpelatu dugulako. Eta gainera, Nupeko ikasleria guztiartean, gure borrokaren berri eman dugu eta Euskarak bizi duen egoera plazaratu dugu, eta alde horretatik nik uste dut oso positiboa izan dela. Eta gero beste alde batetik balio izan digu ere Euskararen aldeko mugimenduan eta ikasle mugimenduan orokorrean dauden eragile eta pertsona desberdinekin harremanak indartzeko, eta alde horretatik oso polita izan da. Hora ezuk esan duzunaren arira, kontaidazu pixka bat zergatik erabakitzen duten kanpaldiarena eta zein da Euskararen egoera. Momentu honetan, Nafarroan ez ezik, Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Zein jarrera hartu da Unupek? Egoera zein den aztertzeko, komenigarria da errora jotzea, eta orain dela 34 urteko egoerara jo behar dugu, ez? Unibertsitatea orain dela 34 urte sortu zuen Nafarroako parlamentuak, eta ordutik ona problematika berdinarekin topo egiten dugu, ez? Orain dela 34 urte Euskara bigarren maila batean zegoen, gaur egun ordea, 3. maila batean dagoela erraten dugu, ez? Unibertsitateak berak baliabide gehiago eskaintzen dizkiolako nola ez gaztelaniari eta baita ingelerari ere, eta Euskara 3. maila batean dagoela salatzen dugu. Hori alde batetik. Eta gero berte alde batetik ere kontuan izan behar dugu 2019 urtean Euskararen plan gidaria delakoak bukaera izan zuela, eta ordutik 2021 urte honetara arte, kasik 3 urte joan direnean, unibertsitateak ez du oraindik martxan jarri ez plan berririk, ez Euskara unibertsitatean aurrera egiteko estrategia berririk. Orduan, testuinguru horretan eta aurreko ikasturtea, pandemia ikasturtea izanik, ikasle mugimenduak antolatzeko eta ekimenak bultzatzeko izan zituen zailtasunak ikusirik, aurten uste genuen urte egokia zela Euskararen gaia berrartzeko eta unibertsitateari exigitzeko aurrera pausoak eman ditzan. Horregatik, sortu genuen kanpaldia uste genuelako ere, egoera plazaratzeko behar zela ikasle mugimenduaren indar erakustaldi bat, eta pixka bat unibertsitateko egunerokoa kolokan jartzea eta desobedientziaren bitartez pixka bat gure aldarriak plazaratzea. Azken egunotan irudiak ikusi egin ditugu kanpaldiko irudiak. Kanpaldi horretan ideiak trukatu dituzue, gogoetak konpartitu, zuk zer azpimarratuko zenuke? Nik uste dut hor, kanpaldian ikusi du, kanpaldia baliatu dugula, ez, gure arteko harremanak indartzeko, eta baita hausnarketarako pixka bat formakuntzarako ere. Oso interesgarria dut, eta jendea, taldeko, nola izan ditugun gurean, orain dela 20 urten aldekundan Nupen egon ziren ikasleak eta eragile desberdinak, eta ikustea nola 20 urteetan aldarri ia berdinekin gauden, pixka bat tristea da, baina gero, beste alde batetik ere
konpartitu dugu, ez, etorri den jende desberdinarekin, zeinen garrantzitsua den euskararen aldeko borroka bizirik mantentzea, gure herriaren hizkuntza delako, Nafarroako Unibertsitatean hizkuntza delako, eta gure eskubideen defentsan, ikasleak mobilizatzea beti positiboa delako. Eta gero bertzalde batetik ere ikusi dugu, azken hamarkadaetan euskararen gatazkan, egon diren egoera desberdinak, eta horietatik ere ikasi dugu, ideiak jaso ditugu, eta hori oso positiboa dela uste dugu. Konta iguzu orain, larun batean, manifestazioa deitu zenuten Iruñean. Nola joan zen? Pozik zaudete emaitzarekin? Bai, aurre ikuspenak bete genituen. Garrantzitsua jotzen genuen kaleak hartzea eta aldarriak laboizetara zabaltzea, eta lortu genuela uste dugu, beraz alde horretatik oso pozik gaude. Hasieratik eta mobilizazioa plantatu genuen unetik, plazaratu genuen ez zela unibertsitateko borroka bat, baizik eta Nafar jendartearen euskaldun eta euskaltzale guztion borroka bat dela. Euskal taldeak zuela konpromezu hori borroka aurrera eramateko, baina denon indarra behar genuela, komunitate guztiaren indarra. Azkenean, Nafarroko Unibertsitate publikoa, instituzio publiko bat da, denon diruarekin ordaintzen da, eta bertan ematen den eskubide urraketa eta hizkuntza zapalketa gaur egun gu jasaten dugu, baina etorkizunean hurrengo belaunaldiak izanen dira. Hortaz, ulertzen genuen sektore desberdinen mobilizazioa beharrezkoa zela, hori lortu genuen, eta horregatik pozik gaude, baina erran genuen, borroka hau ez zela larun batean amaitzen, eta gutxiago ere, jakin nahi dugu, ze pausu emanen dituen unibertsitateak hemendik aurrera, oso kezkatua gaude, erran unibertsitateak prestatzen ari duen Euskara planarekin, uste dugulako egoera hau etorkizunean kateatu daitekeela, ez dituelako planteatzen aterabide justuak eta iraungo dutenak, beraz, uste dugu garrantzitsua izan zela mobiliza, baina zoritxarrez bakarrez dela izan ere, unibertsitateak momentuz ez du aditzera ematen hizkuntza politikan aldaketak emanen dituenik, eta euskararen egoera kolokan jarraituko du hemendik aurrera ere. Hori zan bai hurrengo galdera aldaketak noiz, ezta? Baina esan duzunaren arabera, etorkizuna nahiko beltz ikusten duzue, orduan. Bai, ikusten dugu nola berriz ere, etortzen den unibertsitateko hizkuntza arduraduna Euskara plan berri batekin. Euskara plan horrek ez ditu egiturazko aldaketarik planteatzen, baizik eta aldaketa konkretu batzuk, eta positiboak dira, baina beste batzuetan atzerapausuak ere planteatzen dira. Hortaz, ezin gara bat egon markatu plan honekin, eta gero gure aldarrikapen nagusienetako bat izan da Euskara errekintza orde bat behar dugula, egitura legal edo ejekutibo bat Nafarroko Unibertsitate Publikoan, eta plan honek ez dauka botererik. Plan honek aholkularitza lanak egiten ditu fakultate eta departamentu desberdinei, eta azkeneko hortziralean ospatu zen Euskararen batzordean, ez guk bakarrik, baizik eta langileetako ordezkariek, eta baita fakultate desberdinetako ordezkariek, eskatu zuten beharrezkoa zela errektoradutza orde bat. Beraz, zoritxarrez aldaketak poliki iritsiko dira. Euskarak momentuz ez du plan honen arabera aurrera eginen gu nahi genukeen moduan, eta gainera gerta leke, eta segurazki unibertsitatearen egungo egoerarekin 2024 iristea planaren bukaerara alegia, eta plan hori bete ez izana. Hori gertatu zen azkeneko Euskararen plan gidariarekin, eta aldatzen ez badira, berdina gertatu daiteke. Besterik gabe, espero dugu benetan gauzak aldatzea, baina bitartean jarrai dezagun borrokan, ez da unai? Bai, bertzerik gabe, eskerrak ematea ez, Euskara taldetik gure borrokin bat egin duten mugimendu eragile eta antolakunde guztiei. Azpimarratu nahiko nuke
Euskara taldearen borrokak nukleko ikasle mugimenduko eragile guztien babesa jaso duela, eta nik uste dut azpimarragarria dela, ez? Nafarroako Unibertsitate Publikoan bezalako instituzio batean, eragileen babesa izana, zerbait erran nahi duela, eta erran nahi du badela gogo bat eta badela komunitate sendo bat Euskararen alorrean aurrerapausoak eskatzen dituena eta horretan jarraitzeko konpromisoa duena. Mila esker Unai gurekin egoteagatik tarte honetan eta animo. Mila esker zuei. Gabon. Eta zuek ez mugitu, publizitatera joango gara minututxu bat bakarrik eta bueltan solazaldiari ekingo diogu orain arte. Hamaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera hamaikari. Aukeran, hamaika. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Lipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifa du. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak, iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez, autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete, eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia, musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan elkar ulertzeko moduri onena baita elkar entzutea. Gabon berriro bagaude solazaldian gaur Izarrekin, ondetorri, eta Carlosekin, ondetorri bebai. Eta jarraian, azken egunetan titularetan egon den gaiari helduko diogu. Aurrekontu hitzarmena sinatu egin dute Nafarroako gobernuak eta Euskal Herria Bilduk eta parlamentuan dago jada. Horren arabera, koalizio abertzaleak konpromisoa hartu du aurrekontu legearen onarpera errastera, abstentzioaren bidez, eta edozein taldek aurkez ditzakeen helegiteen kontra bozkatzera aurretik adostuak ez badira. Guztira 10 milioi euro gehiago inbertituko ditu gobernuak akordio honen bitartez. Hainbat zuzenketa jasoko ditu aurrekontuen testuak gizarte lehentasunak aintzat hartuta, besteak beste, konpromisoak lotu dituzte osasungintzan, hezkuntzako 0-3 zikloan eta euskaran. Positiboa ikusten duzue akordioa, orduan, Izarra bidez? Guretzako, azken finean, eta herri honentzako positiboa da beti, aurrekontu horiek oinarrituta dauzenean batez ere giza eskubideetan eta pertsonen beharretan positiboak dira. Orduan, ondo dago hori azpimarratzea eta bebai ikustea zelan bildu ezinbestekoa bihurtzen ari da hainbat aurrekontuetan, ikusi dugu bai estatu mailan, ikusten ari gara zera Nafarroan, eta horrek zelan egiten dotzon giltza izaten. Azkenean, pertsonak
erdigunean jartzeko, eta horren inguruan abia puntua hori izatea abia puntua pertsonen giza edo bere bizitzaren hobekuntzak izan daitezan. Orduan, bai, niretzako positiboa da guztiz, bai. Nitzako gainera daukatela balio erantzi bat Nafarroaren kasuan, lehenengo esatea ez dela sozial berria, zazpigarren aldiz ez, olako akordioekin, igual ez, baina aurrekontuak aurrera ateratzen direla, eta batez ere, atzera egiten begiratzen badugu, lehen ez, Nafarroan duen eskuin muturra, UPN edo Navarra Suma beti zegoen joku politikoaren erdia, eta nola orain ja, posiblea da bestelako politikak egitea eskuma espainola jokutik utzita, eta kasu honetan egia zen, bestelako politikak aurrera eramateko. Eta gainera ikusten dugu, gero eta, Txibitek zer esan zeuan, maiatzak 2019an, zera bera konpromiso pertsonala zeukan, ez itauntzeko inolako modurik jarrita EH Bildugaz, ikusten dugu zelan, azken finean gobernu baten jarraipena bebai abian dagoenean eta hori kolokan jartzen danean eta EH Bildu hor dagoenean gertatzen dena da jesartzen direla, berba egiten dutela eta saiatzen dira akordioetara heltzen, hori oso interesgarria da, eta bebai oso interesgarria da bebai zenolako puntuak ikutu diren aurrera ateratzeko aurrekontuak, zuk esan bezala, adibidez osasunarekin, zelan pairatu den, eta ikusi dugu hainbat erkidegoetan nola osasun mentala izan da alde batera utzita eta hau aurrekontuekin berreskuratu egin nahi da, batez ere lehenengo arreta horretan izatea psikologoa, hain importantea eta garrantzitsua den horretan, edo adibidez, gertatzea gero eta renta txikien daukaten familia hoientzako, aurreskolak adibidez izatea, zerbitzuak gero eta hobeak izatea, eta baina gainera doaintasunerantz jotzea. Orduan, beti pertsonan alde egiten duen gobernuak eta pertsonan alde egiten duen aurrekontuak ongi etorriak dira beti. Nik ipaten datorere, justu aipatu dituzen horretan, alde edo kontraka, baina egia da justu daudela elementu batzuk ez, mai gainean, erdigunean, bizitza bermatzeko dien gaur egun egiturazko elementuak, eta kalkeko dinamikak hor daude, eta justu pentsioak osasungintza edo hezkuntza edo zaintzako elementuak, eta guztut hori bai garrantzitsua dela markatzen duelako ere agenda edo ez, nun egin behar dugu aurrera justu borroka esparru horietan. Eta beste bide bat, borrokatzeko beste bide bat azken finean, bebai instituzioetatik. Bai, zuke Carlos esan bezala, Navarra Suma agorotik kanpo gelitu da. Horren inguruan aritu da Barkartxo Ruiz, EH Bilduko Nafarroako parlamentaria, eta entzungo dugu. Gaitasuna irudikatzen duelako akordionek eta gure indar politikoari dagokionez ere akordioak erdiesteko, parlamentuan dagoen ezkerreko eta aurrerako jaden gehiengo hori konsolidatzeko eta eskuinari alternatiboa izango den gehiengo hori aurrera jarraitzeko. Eskuinaren alternatiba bezala, aurkezten du akordioa. Nafarroan benetan aldaketa importantea egongo dela, pentsatzen duzuen? Nafarroan aldaketa emon zer, lehen esan dudan moduan, azkar aldatzen dira, batzutan ematen du, orain hau dela berri bat, baina uste paradigma aldaketa azken hamarkadan egon dela Nafarroan, eta hori etorri da kaletik batez ere. Ezagutu dugu Nafarroan, UPN eta PSN arteko akordioak mugi ezinak ziren, hori izendo blindatuta. Kaleko dinamikekin erregimena hor jartzea, baina bide ezberdinatik, bai korrupzioa, bai euskaren aldeko dinamikat, hori aldatu da eta lortu da ere bai, Nafarroaren jendartere bai ematea aldaketa bat, eta horrek izan duizla da politiko bat, instituzionala, baina kaletik etorri zen ere bultzada hori. Bai, Carlosek dinuna, baietz esaten dut horri, baina gainera ikusten ari gara zelan
trampan bidez, adibidez Iruñan gertatu zana, zelan trampen bidez kendu dotzie EH Bilduri azken finean gobernuak. Baina ez jendiak ez duelako nahi, baizik eta legeak bermatzen duelako, alako trikinuelak egiteko, bertara heltzeko eta kentzeko jendeak bozkatu duena. Orduan, bai guztiz ados, urten ziren UPN, inork ez zeuan pentsatzen EH Bilduk hori egongo zanik eta saiatuko zuela, eta begira, porque beti gaude, eta beri jarraitzen dute, esaten baldintzatu egin duela adibidez, presoak kalera joat, ez, EH Bilduk ez dau bakarrik eskatuten presoen aldeko akordioak lortzea baizik eta batez ere, jendea jartzea erdigunean, euren bizitza kalitatezkoak izan daitezala, eta horren inguruan, azkenean, egiten duena da, koherente izatea. Orduan, hor dauz eta gauzak aldatzen doaz. Orduan, bebai, zuri ematen dotzuenean, jendearen bozkaketaren bitartez eta instituzioetara heltzen ematen dotzuenean, partido moduen, buelta emotea, ranzio usain dekone zera politika horrei, demostratzen du alduela. Eta posible duela gobernatzea hainbat lekutan egiten ari duen moduen. Bai, erabilan Ramon Alzorriz, PSN-eko antolakuntza idazkaria, horren inguruan aritu eginda entzun dezagun. Bueno, este gobierno es un gobierno plural que no veta a quien quiere colaborar por avanzar en el futuro de Navarra y un acuerdo que se basa en lo social, en lo que nos une y deja a un lado y no contempla lo que nos separa, que son las cuestiones identitarias por las que el Partido Socialista nunca va a coincidir con EH Bildu. Goberno aurrerakoia eta plurala. Orduan, aldaketan konfiantza jartzeko arrazoiak badaude, adibidez olako deklarazioak ikusita. Bueno, plurala, entzun dozazu, zer esan duen. Ez alde batera utziko dugu aldentzen gaituena dela identitate horiek. Orduan zertaz gaude berbaiten. Porque identitatea bai, ematen du Euskaldunik ez dauzela Nafarroan, jendia ez da, orduan jarraitzen, eske eurak bizi dira beren burbujan. Hauek boskaten dozkue behar bada ez dira Euskaldunak, baina paktao egiten dugu Euskaldunokaz, azken finean bilatzeko, orduan, aklaratu zaitezie, porque pizkatzu bat ez dakite, bere rumboa galduta deukien aspaldiko. Nik uste dure laudela bi, momentu honetan ez bakarren Nafarroan, uste dute euskal politikan. EH Bilduk aspaldi esan zen bere autua, hau da, bere, izarrek esan duen, bere eskuan baldin badago eskuma botatzea, eskuma egotea erabakigunetan, antifasismotik edo horrela, prest dago, eta hori egin du Gasteizen, egin du ulertuta hori, eskuma ez dela egon behar erabakigunetan, batez ere gero egiteko bestelako politikak. Eta hori EH Bilduk argi izan zuen. Nik uste PSN eta PSek oraindik bide hori egin behar dutela. Eta horregatik, oraindik ari dira eraikitzen diskurtsoa ongitorriak, PSNek ez dauka arazorik jasotzeko EH Bilduren bozkak, PSek ere ez, baina segurazki oraindik kontrako norabidean, benetan bestelako hor egongo ziren, igual ez nik ez daukat hain argi horrendik gaur egun, hori... Hori da, azken finean zu dinozuna, zu paktu moduan egiten dozuna da, kordoi hori lortzea, eta esatea, faxistek ez dira etorriko, gu gelditu egingo ditugu gure eskuetan baldin badago, baina hainbat alderdi ez daukatea hain argi. Eta ikusten ari dugu, beste erkidego batzuetan, que behar bada, erkidego mailan ez dabe paktorik egiten, baina bai udaletan. Eta pakto egiten dabe, eurekaz, ez dakit, edonolako lege lokala ataratzeko. Orduan, bai, ala ez. Gero sartzen gara kongresuan eta esaten dugu, no, eske behitu zuek sari ez dakizer, baina eske zuek ematen ari dotzezua irea. Ematen ari dotzezua esken finean, horren ari, zuk jartzen ari dotzezu mailan, baiet, guztate, zeo zertan akordio batera heldual basarie, helduko zariela. Baina EH Bilduk esan dago ezetz. Hemen ez dago ezer paktatzerik boxekin adibidez. Eta ez dago egingo. Eta guk espero dugu inoiz hori ez gertatzea. Azken finean bebai aldaketak dauz, baina kordoia mantendu egin behar da. Fasistek ezin dira sartu dira. Baina noraino. Behintzat
erabakirik edo aukera hori ez izateko jarraitu behar dugu frente, aurrez aurre izaten. Bai. Eta orain ja, gaia algatuko dugu. Asteburu honetan begirada jarriz. Eskola publikoari lehentasun osoa emateko eskatu zuten Bilbon larunbatean. Herritar ugarik bat egin dute Euskal Eskola Publikoa Sarro plataformaren deialdiarekin eta Euskal Eskola bakarra publikoa, euskalduna eta inklusiboa aldarrikatu dute. Ikusiko dugu. Hainbat lagunek manifestazio egin zuten Euskal Eskola bakarra, publikoa, euskalduna eta inklusiboa aldarrikatzeko Bilboko kaleetatik larunbatean. Horrez gain eskola publikoarentzat administrazioaren lehentasun osoa ere eskatu zuten. Euskal Eskola Publikoa Sarro plataformaren deialdiak eragile, sindikatu eta talde askoren babesa jaso zuen. Halaber, 127 ikastetxe, haurreskola eta guraso talde atxikitu ziren protestara. Gainera, EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen ordezkari bana mobilizazioan izan ziren. Hala, bukaerako ekitaldian egungo eredu dualak, publikoa eta pribatua itundua uztartzen dituenak, bi mailako ikasleak sortzen dituela salatu zuen plataformak, eta eskola pribatuei segregazio eta gizarte haustura bultzatzen duela leporatu zien. Eskola publikoarentzat administrazioaren lehentasun osoa eskatzen dute. Baina zein izan beharko litzateke administrazioen jarrera edo lana edo zeregina kasu honetan? Radikala jartzen? Nahi duzuna. Vale. Bueno, alde batetik privatizazioari, uko egitea alde batetik. Kontzertatua, bere titulazioa publikotasunerantz joatea, ez jasotzea dirua segregazioa suspertzen badau, eta ez dinot bakarrik etorkinak, hemengoak, ez dakiz baizik eta generoaren, sexuaren inguruan dagoen segregazioa, ze jarraitzen dago existitzen, dirua jasotzen dabe, hor ez egotea adibidez kristau eskola, ez egotea Elisa hor sartun da, ez egotea eskola pilo bat non bakarrik etorkinak dauzen eta hemengoak eta jartzen du beti kakotxo artean edo zuritasun horretan diardenak ez doia zela eskola horietara porque eskatuten dabe, no, beitu hemen ez dugu nahi, no, eta gero oso tolerantea gara eta oso, baina dagoen legea da arrazista eta da segregazionista eta suspertzen ari dute. Orduan, noraino helduko da administrazioaren papera hori gertatu ez daiten bermatzeko. Porque ikusten ari ditugu aurrepausoak eta aurrepausoak jarretzen dabe, noruntz horretarantz. Ez da inolako aldaketarik. Ikusten ari gara, zelan geizten ari da aurreskolentzako partida. Zelan gero eta ordezkoak adibidez eskoletan, jartzen dabe, 2 aste pasatu direnean, orduan ordezko bat dator. Ikusten ditugu, irakaslegoan, como una sobremegacarga de trabajo, informeak egiteko, kurrikuluma egiteko, baina ez dabe medio hori jartzen, eta gero eskatuten jakez, pilo bat erantzunkizun, eta ez dotzie, egunerokotasun adibidez behar diren gauzak prestatzen utziz, ez dau denborarik. Orduan, nik uste dut, guk eskatu aldotzegu, edo sindikatuek eskatu aldotzegu, edo dotzie, gura da, hainbat zedira gauza normalak, baina nik uste dut oso inamobibliak direla, eta jarraitzen dugu zergaitik, nahi dutelako privatasunerantz joatea. Eta igertzen da, eta ikusten da. Bai, bueno, nik uste dute, nola ez, Euskal Eskola Publikoaren alde beti, eta Euskal Eskola Publikoan dauden langileaz harro, baina ni ez nago egungo eskola publikoaren harro. Ezin da zegoen harro, eta ez nago harro, batez ere egungo daukagun hezkuntza sistemaren harro ez nago. Eta uste dute bat natore bota diren hemen irakurketa batzuekin, baina uste dute arazo sakonagoa dela. Eta dikotomia ez da bakarrik, publiko-pribatua, bada, eta segregazioa ematen da batez ere eskola publikoan, hori holan da, baina beste batzuetan ere bai, segundon dauden kokatuta ere bai, segregazioa dago.
Eta hori bai onartu behar dugu. Eta uste dute daukagun eredua, nire ustez, badago, edo agortuta dago, edo bentsat ez dago begiratzen etorkizunera. Eta hortaz egin behar dugun gogota dela, behar dugula beste hezkuntza sistema berri bat. Eta ez bakarrik hezkuntza eredu horretan, ni ere, arkitekto moduan, juten nahi zendean beste herrialde batzutara, batzutan ikusten ditute jolas tokiak eta horrela, eta ni ezin da egon narro gaur egun hemen daukagun, adibidez, eraikin eskolak eta dauden jolas toki sexistak, orduan, bai, eskola publikoan alde, bai, defendatu behar da, bai, segregazioaren kontra beti, kalitatezkoa izan behar da, euskalduna izan behar da, baina hori lortzari begira, gaur egun daukagun eredua, eredu honek ez du ematen. Bai, puntualizazio bat eta arrazoia ematen dutzut, alde batetik, ez dekogu kompetentziarik. Kompetentziak datoz Madridetik. Hor, arazo larriena. Azken finean gu heldu algara bebai, berdin dio, modelo berri bat edo eredu berri bat egiten badugu, nor baldintzatuko dau Madrilek. Hori alde batetik. Gero bestetik, eta berbain dozu, sexismoari buruz. Eskolak, daude antolatuta oindela 60 urte egozan moduan. Espazioak ez dira, zintzoak ez dira amableak gure umearekiko. Jarraitzen dugu, gainera, eskidetza ez da erdigunean jartzen, eta horrek zer gertatzen da, baldintzatzen duela gure umeak zelan jasotzen daben hezkuntza integrala. Horrekin ados. Eskeredua da, bere momentuan sortu zuena, badakigun hor sortu zegoen, eta jarraitu dugu. Baina, eta gertatzen dena da, beti legea ez dagoela gainera blindatuta, lege moduan eskidetza oinarritutako dagoen lege baizik eta eskuina edo eskerrak agintzen badu, horren arabera, ikusten dugu segregazioa sexuaren aldetik berdin dio edo askoz aratago doiala, eta lehuntzen dela, adibidez, lehundu eta ulertu lehundurena eskerrak agintzen duenean. Baina ez da posible, badauz hainbat arlo izan behar direla, bai negoziatu aldirenak, baina badauz minimo batzuk ezin diren, edo ezin liratekenak ikutu, eta hezkuntza bat izan behar da. Kalitatezkoa eskidetzan oinarrituta, eta eskidetzaren inguruan gero zabalduko dira hainbat gauza. Eta hau derrigorrezko izatea, baina hau ezin izango litzateke ikutuko. Eta hortik, orduan abiatuko litzateke eredu berri bat. Horrekin ados. Eta gainera gure kasuan, euskalduna izatea, bai? Orduan, niri hau desesperantea gertatzen zaitu. Hezkuntzarena, umeak izan da, ikusten dugu, alik eta zuka implikatu eta ikustea, zelan jarraitzen dugu ereduak, berriro berpizten eta ez dugu bertziklatzen. Atzekaldean dauzen interesak, zeintzuk dira? Pribatutasuna ezartzea edo? Pribatasuna, porque hor adibidez kuotak ilegalak izan da, kobratzen dira. Eta, eta nork agintzen dago, poteretsuak, eta nortzuk datoz, eta gaur egun poterean non dauz, nortzuk dira egon, non ikasi dabe. Eskola publikoan gehiengoak ez, ikasi dabe pribatuan edo kontzertatuan. Orduan, jarraitzen dugu bentsatzen, existe edo ez dago existitzen entxufismoa. Claro, porque soazu adibidez eskola batera segregazioa dagoen oso nota honak daukan ume bat edo neska bat bilatzera ikutzen dozu eta hartzen dozu? Ez, soaz, badakizula, hor izango dabela, etorkizunean izango direnak, ez daki zer abokatua, ez daki zer medikua, eta jarraitzen dugu, eta pizten dugu, eta irauten dau el modelo del meritocracia. Eta ikusten dugu zer gertatzen den. Ez da aldatzen. Gainera, nik uste dute gainera horregatik lehen plantatu dut. Nire pizkat beldur ematen dit, olako aldarrikapenak, hori, defendatu dezagun egun dagoen publikoa. Bai, ados, baina gu geu bizi garen edo garen auzoan, ikusten duguna,
eskuntzak eginten, eskuntza oso garrantzitsua da, izalako oso batean, oso langile batean, komunitatea sortzeari begira. Baina, karo, justo gure osoan, dagoen eskola publiko bakarra A ereduan da. Ez dago D eredua. Dagoen segregazio maila, itxeleskoa da, brutala. Eta junez, eta esan osoan, bai, eskola publikoaren alde. Eskola publikoaren alde baldintza horietan, nork egiten du alde? Ni nego, ez badu eskalduntzen ez, baina, bueno, orduan da pizka diskurtsa, baldintza hauetan, eta ados naiz, defendatu behar da, eta batez ere kalitatezkoa inbertsuakin eta bar. Baina gainera hor, gura osoan, juten bazara, kontzertau den batera, eta egoera berdina da. Segregazio maila itxerezkoa da, eta dago egiten zerbitzu bat, administrazio publikoak egiten ez duen zerbitzu bat ematen. Eta asko da, de kontenzion. Eta orduan, arazoa da, egun daukagun eredu ekonomiko, patriarkala eta hezkuntza da horren ondorio bat, nire ustez. Horregatik, nik bat natore eta alarun batean egoetalako mugimenduak kalean uste dut beharrezkoa dela. Baina arazoa oso sakona da. Bueno, guztiok sindikatuak ere hortaz ere jarritzen dira eta ez da, baina kezkagarria da erabat. Bai, bitu gaur egon da gurekin Inigo Martínez, eguerdian, eta honen arira, aritu da. Bueno, ezinbesteko garrantzia dauka, justo gainera ostiralean eratu zen Eusko Legebiltzarrean hezkuntza sistema birmoldatzeko ponentzia, sortu zen ostirale, eta justo larun batean hezkuntza publikoaren aldeko manifestazioa burdu zen, manifestazioa arrakasta handia izan zuen, hiru lurraldeetako hainbat eta hainbat pertsona bildu ginen hor Bilboko kaleetan, eta hezkuntza publikoaren hizkuntza publiko ardatza izan behar dela hezkuntza sisteman, euskalduntze prozesuan eta baita ere inklusioan gauza horiek aldarrikatu ziren Bilboko kaleetan eta horrezatik ere gehitu ginen manifestazio horretara bai. Bueno, zuek komentatu zuelen, beti diote hezkuntza arretzuena da, la importanteena, baina gero beti murrizketak daude horretan. Gero irakasle gutxiago, ikasle gehiagontzat, eta bar. Nola aldatu hori? Nik uste dut lehenengo, horren jarriko naiz modu baikor batean eta positiboan, pizkaterak itzaian, nik uste dut alde batetik, larun bate komunizazioak ere irakusten du ez, hezkuntza sistemak behar duela aldaketa bat errotik. Horrein, ipatu da ponentzia, baina, ez dut gogoeta izan behar dela asko integralagoa eta horrela. Eta horko nik uste dut elementu lehenengoa da, nora jarriko, nora, zein da gure referentea, zer nahi dugu, zein den helburu nora june hezkuntzarekin zer lortu nahi dugu, eta lehen esan dut, da gure jonaten izlada bat. Nik uste daudela eredu batzuk ere aztertzeko, ez daki jarri bargaren iparraldera begira edo hegoaldera, baina hasi bargarena da pentsatzen zein den hezkuntzaren helburu nagusia eta zein den urrengo geltokia. Eta bitartekoak jarri, baina eredu zehatze batekin, eta niretzako izarrek esan duena, lehenengo burujabe izan behar dena. Hemen erabaki zer da hemen behar duguna eta zer den gure hezkuntza sistema propioa, zer nahi dugu hemen, nola nahi dugu eraiki sistema eta hezkuntza sistema hori. Hori ez dekogun bitartean, pairatuko duguna da, gaur egun dekoguna eta jarraituko dugu berdina izaten, ezin ditugu gure errotik hartu behar diren erabakiak hartu. Eta hau datza, gero lotzen da, estatu propioarekin izatearekin, eta hainbat politika ezberdin, non baldintzatzen gaitu, gure erabakiak hainbat eta hainbat arloetan. Eta hezkuntza, da garrantzitsuenetariko bat, eta igartzen da, nondik datorren, nora doiazen eta nora eroan nahi gaituzten. Zeroan nahi gaituzte, gure umeak gaur egun, jarraitzea eliteen zerbitzaileak eta morroiak izaten. Eta hor dago jarrita, badakigu zelan aldatu, porque sartzen dituzu, umeak eskolarizatu egin behar dituzu. Baina horrek ez du esan nahi gustatzen zaizkizula topatzen ditugun hainbat eta hainbat lege horren inguruan. Baina zer egin? Zu multzo txiki bat ezin dau, no? Da David Goliaden kontra borrokatzea. Borrokatu noski baietz beti. Baina horrek ez du esan nahi erraza danik. Baina dirua
gero ez bakarrik dirua, baizik eta bolondresa izatea. Eta ez daukate, eziak interesatzen. Bai, nik uste gainera hor, eta ekitu barik eztabaida horretan bai, jabetzaren eztabaida eta kudeaketa. Eta nik uste hori eztabaida hori eman behar dela. Eta ustut badaudela beste eredu batzuk, nunez? Igual beti finantzazioa publikoa da, jabetzaren inguruan igual, hitz egin dezakegu, nik ere publikoaren aldekoa naiz, baina, bueno, kooperatibismoaren figurare bai, gurasoen implikazio batekin, behirutzen zait interesgarria izan aldena ez bakarrik ikastolen eredutik, igual eredu berriekin eta horrela gainera. Eredu berriak, hori da. Bestela, erortzen gara, enork ordaindu aldau kooperatiboismo horri, adibidez. Kooperatibismoan lortuta ez bakarrik jabetza partekatua eta igual dirua jartzea. Gehiago interesatzen zait, gurasoen implikazioa proiektuan. Hori da, ereduak bebai, ereduei buelta bat emoten, bebai. Ez bakarrik ulertuta diruaren aldetik. Hori da. Eta guzti du gainera, gure inguruan, pizka eta rakastatzuak izan diren eskola publiko batzuk, atzean daukate ANPA edo gurasoen elkarte bat implikatuta, orduan. Hori ere baina ikustote aztertu behar dela, kudeaketa, jabetza, implikazioa, eta gero, nola ez, hezkuntza eredua, eta bar. Da, amaitzeko, beste gai bat ikutuko dugu edo. Aurreko astean titularre berezi batekin topatu ginen, emakume batek deskribitu egin zuen Amazonek, bere buruaren 3524 grabazio zituela gordeta adi. Datuen arabera, mundu mailan 47% badago interneten. Izan ere, 2008 urtean, gehiago ziren internetera konektatutako dispositiboak munduko pertsonak baino. Galdera da, internetak gizartearen kontrola, aldu? Aldu, edo kontrolatzen du, direktamente. Nik broma bat egingo nukera ongoen pentsatzen, sexualak ez badira grabaketak, bentsat nitan mal. Baina, egon naz begiratzen, eta ja nik aspaldian ezagutzen neban, zer gertatzen da, alde batetik, zailtasunak daude legeak ulertzeko. Eta bere pribatasunarekin lotuta dauzen legeak ulertzeko. Eta hau bai lotu egiten dut hezkuntzarekin, nola ez gaituzte prestatzen adibidez burokrazia ulertzeko. Ja, botatzen dut hor. Zer gertatzen da, zuk plataforma bati ematen dutzezunean baimena, zuk ez dakizu atzekaldean nola ez dozu ulertzen, edo ez dozu irakurtzen, ez dakizu saltzen ari dutzezula zure datu guztiak plataforma horri eta plataforma horrek egiten duena da zabaltzea. Ez aizu gertatzu inoiz bapatean, imaginau, apurtu egin jatzuela mikroguina eta bapatean agertuten jatzuezala pilo bat iragarki horren inguruan, oso beldurgarria dana, hori alde batetik. Orduan esango dozkue, alez kontrolatu duta gaude. Bueno, hau beste anekdota bat da. Dago deitzen dana Lista Robinson. Mertaket inoiz entzun dozuen honen inguruan. Zu lista horretan egonda, zuk eman aldotzezu zure datuak, eta ezin dotzue deitu, esateko edo kontaktuan jarri, e-mailez, SMS eta postaren bitartez, ezin dotzue bidali iragarkirik. Nik konprobatu dut, eman nuen telefona, eta edo zein konpainia blokeatuta dago, baina kaixo, badakizu Lista Robinsonen nagoela, zintzilikatu egiten dotzue zera. Porque da zure eskubideak bermatzea zure pertsona ez, bombardeatzeko hainbat iragarkiekin, adibidez. Baina eskok ez dakigu, ez dugulako ezagutzen gure eskubideak. Eta beldurgarria da, baina, edo non gaude kontrolatuta, gaude gran hermano baten menpe, eta gu gara deitzen dena prosumo. Gu gara, gu sartzen ditugu gure hainbat bizitzaren inguruko gauzak, eta kontsumite egiten dugu, eta elkar elikatze bat dago. Oso beldurgarria haratago doa, nik uste dut, eta kontroletik joan egin zaigu, batez ere, zera pertsonei ez, hortik ateratzen da hainbat eta hainbat informazioa gobernuek adidez. Badago esaldi bat nahiko ezaguna, esaten duena, produktu bat doainik denean, produktua zu zeu zara. Orduan, horrekin askotan galdetzen du zer da Google, bilatzaile bat, e-mail bat, Maps edo. Google da,
publizitate, baina da, publizitate enpresa erraldoia, da marketing enpresa erraldoi bat, eta zuk esan duzuna. Zu Googleen jartzen duzu, Googleek egiten duna da, egokitu publizitatea eta produktuen eskaintza, justo zure perfilerako, eta... Bere momentuan zen, gogoratu marketing gauzak ziren, supermerkatuan heltzen zinenean kutsara jartzen dutzu esan kontsumo produktuak. Osea, pikoteo eta dana jartzen dabe, hori da estrategiak. Googleek daukon estrategia da hori. Osea, baina niri, ikaratzen nahuana edo beldurtzen nahuana da, osea, zu egon alzarela zure lagun bategaz berda egiten edo zertaz, eta bapatean badauz identifikatuta aditz batzuk, non aditz horren inguruan, botako hortzuek zuk jakindabez ez dozula behar alakorik, baina botako hortzuek eta horrek ingotzu saltz erostea. Eta da, kate bat, non badakigu zeintzuk diren handiak, Amazon, Facebook eta Google. Eta daude interkonektatuta. Eta bidalten dotzue, eta AliExpress, bidalten dotzue hainbat plataformetara erosi deizuzan. Ez dozu behar, baina kontsumoan bizi gara. Eta orduan, askotan erosten da, por satisfacción, edo bestearekiko begirada, gero hor dauz piloa gauza, psikologia erabiltzen dabe. Psikologia de konsumo. Dira tresna da Google, Facebook, Instagram, dira tresna batzuk doainik direnak, eta ez dira doainik. Eta gero zu, gainera ez dugu, jendeak esan, gero ilagarkiak ikusten dut zut erosten. Ez zaude ja diruarekin ordaintzen tresna hori. Zaude ordaintzen lehen esan duguna. Gure datuekin, gure privatasunarekin. Eta zure denborarekin. Eta denborarekin. Eta zein da konponbidea? Pribatutasun konfiguratu, informazioa helarazi herriari, nola konpondu hau? Nik uste dut ondo legokela eta ondo egingo bagenitu gauzak, jendeak ulertuko zukeen dituen eskubideak. Hori ez badozu bermatzen, eta hori da, mantén al pueblo atontado con cualquier cosa, eta ez du galdetuko. Badirudi gure errua dela, ez da? Karo, azken finean botatzen, eta gainera, neska honen harira, esan dutzi, ez dozu irakurri, barkatu, zuk irakurri dozu letra txikia, porque hori ez da egia, eta azkenean sinatzen dugu, hogeia zera horri, eta egiten dozu, automatikoki, eta igual, eta ze gertatzen da, gero badatozela, nagusiei gertatzen jakiena, kebapatean kobraten dotzi ez dakit, €20 hemendik, beste 20 ez dakit, baina nik ez dut zer sinatu, bale, itxaron, eta azten zara, eta produktu horretan, zuk ematen dozunean sinadura, onartzen dituzu iragarkiak egotea, bidaltzea ez dakit zer, kobratzea zure bankutik ez dakit, zergait, azken finean da abuso bat. Eta ez da biena ez ondo ezagutzen, aprobetsatzen dira horretaz. Baina ez bakarrik nagusi ere, guri ez gertaten jakuna, dinot, ez da edadismoaren inguruan. Zuk dela, zuk esan duzuna, formakuntza eta ardura, baina baita ere autuak egitea, badaudere bai bilatzaile askeak, software libre, beste sare sozialak egia da, baina noraino heltzen dira. Baina jakin ezagun ere bai, badagoela beste modu bat. Beste kontu bat da gero, guztion nahi dugula egon zakize sare sozialean, baina badago gauza bilatzeko Google ez diren beste bilatzaileak, beste sare sozialak, eta badago aukera erosteko zure kaleko komertxen ere bai, eta horrek bai dauka zuretzako produktu bat ezagutzen zaitu, eta... Eta gaixo esaten dutzu, oso importantea gana. Orduan, niztete, formakuntza behar dugu, arduraekin ere jokatzea sare sozialekin, egun dakagun dependentzia eta bar horri ere justo lehen komentatzen. Eta gero aldugu nenean, beste autu bat egitea software librearen alde eta bestelako produktuen alde. Beste batzuetan egiten duen moduan energia eta elikadurarekin, hemen ere bai, bada borrokarako esparru bat... Bai, oso esparru zabala. Bai. Borrokarako dei honekin amaituko dugu solasaldia, mi eskerrek gurekin egoteagatik, eta zuek gogoratu bihar bederatziak lauren gutxitan hemen egongo garela berriro gakoak saioan, mi eskerretak Gabon.